zapaburua karratoia pilaka dutzira dekalazio dio. Eta gaur lehenik eta behin gure rekonozimendua gehiengo sindikalari. Bihar manifestatuko dira, Gasteizen manifestatuko dira, salatzeko gobernuak, euskal gobernuak, ero Jaurlaritzak, ero herrialde honetako gobernuak, egin duen ituna Komisiones UGT eta patronalarekin. Zer ez dago enplego duinik, ez dago exilio ekonomikoekin bukatzerik, ez dago lana, beste erabatetara antolatzerik gehiengo sindikalarekin kontatu gabe. Hemendik aurrera legislatura berri honetan, aukerak egongo dira aurrera egiteko. Horregatik planteatu ditugu akordio zabalak egitea, eta akordioiek Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Podemosi ere planteatu diogu, eta baita ere gehiengo sindikalari, eta baita ere herri erakundei, eta baita ere sozialak diren antolakunde ezberdinei. Eta bukatze aldera, hemendik 25ra lana gelditzen zaigu. Jendearekin hitz egitea, jendea konbentzitzea, hemen ere, ezkerraldean, jendeari esatea badela aukera bat 25ean aurrera egiteko, jendarte justuago bat eraikitzeko, badela aukera bat behingoan herri honek bere gain hartzeko hartu behar ditun bere bizitzaren inguruko kontrol guztiak, ekonomikoak, sozialak, kulturalak, politikoak eta instituzionala. Beraz, animo asko eta ez ahaztu, ez galdu irribarrea. Atzu.